Berlinen gaude bi helburu nagusiekin. Batetik, Sahararen aldeko Eukoko kongresua dagoelako, urtero egiten da hiriburu ezberdinetan, eta bigarrenik Donostian dago arazo larri bat, nola lantzen duten beste hirietan ezagutu ahal izateko. Donostian arazo larrienetakoa etxe bizitza falta da. 20.000 Donostiar daude momentu honetan etxe bizitza nahi dutenak. Hemen Berlinen proiektu eredugarriak izan dituzte eta horratik egon gea udaletxeko hainbat karguekin eta baita ere Die Linkeko diputatua den Katelin Genburrekin. Beraiek garbi izan digute hiru lerroetan ideala lan egiten, batetik gero eta etxe bizitza publiko eta soziala gehiago edukitzea da helburu bat, bigarrenik gero eta lurra gehiago eta erikina gehiago erosi publikoak izateko eta proiektu propioak landu ahal izateko, eta hirugarrenik lantzen nahi dira hainbat araudi eta hainbat lege alokairuai prezio maksimo bat jarri ahal izateko. Hiru lan lerro hauek oso interesantea dira eta hutsa zaigu baliogarriak izango diela ere Donostian eztabaidatzen dugunean zen neurrik hartu behar dian aurre egiteko etxe bizitzaren arazoari. Beste aldetik Uter Bernarrekin egon gea 2021 batean antolatu zuten erreferendumaren arduradunetako bat eta berak esplikatu digu nola antolatu zuten erreferendum hau. Oso interesante izan da, ze adibide garbia da, nola herritarrek antolatu zian, kezka baten aurrean, eta nola enpoderatu zian, eta nola lortu zuten erreferendum bat antolatu, eta gaina irabazi. Eta helburua erreferendumena zan, garbi ustea, etxe bizitza enpresa handietan, handien esku dauden hainbat eta hainbat etxe bizitza, ezin duela bere eskutan egon, eta espropiatzeko, apustua ere maigainan jarri behar dagoela. Oso importantea da ezagutzea beste lekuetan nola egiten dieten aurre hainbat arazoei. Eta etxe bizitzarena arazo larri bat Donostian. Horregatik gutxe zaigu bai hemen eta bai beste lekuetan dituzten esperientziak ezagutzea ezinbestekoa dela. Hemen ikusitakoak eta ikasitakoak baliogarriak izango dira Donostiarrei etxe bizitzaren arazoen aurrean neurri estrukturalak proposatzeko eta aurre ateratzeko.